Bruselak iragarritako ikerketak ez die beldurrik ematen Gipuzkoako ingurumen arduradunei. Oso sola zaik gaude, konbentzuta gaudelako, Hain zuzen ere, e, Gipuzkoek egiten e, e, proposamenak, ba, zentzu horretan, baldintza guzti beteko ditula. Aregeiago, Europar batzordearen azterketak kritikoenak isilarazteko balioko duelako handago bilduko ingurumen diputatua. Euren planari buruzko xeetasun gutxi ematen badituzte ere, erraustegirik gabeko gipuzkoa, zabortegirik gabeko gipuzkoa ere izango delakoan daude. 2000 eta amala urtea ez da ipatzen orain, baina epemotzean zabortegiak desagertaraztea da helburua bai, hau pauso bat emango dugula gipuzkoko lurraldiek, eta zaborti kutsekorri gabeko lurralde bat izatea pasatzeko aukera izango dugula, daiko motzetan egiteko aukera izango dugula, ba, datu zen hastietan, ba, gainuntzeko alderdi politikoei egingo diogun proposamena ikusiko da bezala. Data guztiak eta zaborren kudeak eta plan integrala urrengo asteetan izango dute gainean alderdi politiko guztiek. Euren eredua merkeagoa dela eta Europako legeak baino helburua hundiagokoa denaz komenzituta, bilduk hemen Parisen defendatu du, birtiklapen tasari kaltuenak dituzten eskualdetako buruen artean.